Endarako urtegitik xori lepora oinez joango gara. Artikutza ezagutuko dugu. Bera eta Etxalar ere bisitatuko ditugu. Bueno, Ibai Iturria naiz, hemen aurkitzen gara Endarako zonalde honetan, San Antoneko urtegi onduan, eta hementxe nago, lehengo aurreko Pirineotako etapa saioan ikusi zenuten bezala Peiokin aurkitu nintzen, nire entrenamendu saioa egiten, eta minuto batzuk berekin solastuta gero proposatu zidan aber gustatuko litzadake Endaratikan Baztan arteko GR edo Pirineotako GR-ko etapak egitea, eta hementxe aurkitzen gara, Endarako puntuan, beratik pasatuz Etxalarko usatitarako GR-a pixko bat zuei irausteko intentzioakin. Gaurko etapa izango litzateke Endara, hemen aurkitzen garen puntuetikan hasiko gara. Malda goituko dugu kilometro 4 bat edo horrela Gardeleko bizkarrera aietuz. Behin Gardeleko bizkarra aurkitzen dugunean, Lesaka atzera utziz bajatuko gara Alkaiaga auzora, Lesakako Alkaiaga auzora, berakin muga egiten duen auzo batera, eta behin ja beran gaudela Santa Barbara mendia goituko dugu, eta behin Santa Barbara menditikan ja Etxalarko usategitara malda txiki bat bajatuz kilometro 6 bat kilometroz edo horrela Etxalarreko usategitan bukatuko dugu gaurko etapa. Puntu honetara aietu gara, eta kontutan hartu, GR-ko markak guain arte ikusi ditugu bata bertzearen gainean. Eta aietzen garenean puntu hauetara, hemen adibidez eskuinaldera giratzen digu marrak, eta horrek erran nahi du bidea eskuinaldera hartu behar dugu. Kasu honetan ikusten dugu hemen bidaxka bat dagoela, eta hor bertan ikusten dugu barkak ditugula, ez? Minon horrek erran nahi du eskuin hartuko duguna. Eta hau ikusten dugunean, ez bain bada konturatzen eta ez bain badakigu hau eskuinera hartzeko dela, jarraituko baldin bagenuen, segidan arrautuko genuke ikurra isa moduan. Eta isa moduan erran nahi du bidea gaizki hartu duzuela. Orduan, edozein momentutan isa ikurra aurkitzen duzuenean, atzera itzuli eta bilatu berriro olako ikurra bat bidea ongi hartzeko. Ja utzi dugu Endara atzean, eta erran bezala Gardeleko lepoan aurkitzen gara hemen bertan, eta nik erran enun 150-200 metroko desnibela egin dugula, malda izan du da, GPS antzi dut, orduan nik más o menos uste dut horrela izango dela, ja bihar ekarriko dut.
Eta, jazta, erran bezala, baguzi guain Alkaiaga aldera, eta gero Alkaiagatik ja geldituko litzaiguke azkeneko malda bat Santa Barbarako mendia goitzeko, eta gero hortik ja bukatzera emango dugu gaurko etapa hau. Kaixo, gaur Artikutzan barna ibiliko gara. Goitzuetako lurretan gaude Nafarroako iparraldean, baina Donostiako udala da hemengo jabea. 20. mendearen hasieran eskuratu zuen eremua da, hiria kalitate honezko urez hornitzeko. Iberiar penintsulako eskualderik euritsuenetarikoa da. Urteko batazbesteko prezipitazioak 2700 milimetrora iritsi daitezke eta askotan gehiagokoak izaten dira ere. Ondorioz, hemengo urriturburuek eta baita errekek eta ibaiek urre-maria mantenduko dute urte osoan zehar. Baldintza eze hauetan, habitat eta ekosistema interesgarriak garatu dira. Irumila zazpireun hektariako azalerarekin, Natura 2000 sarean kontserbazio berezirako eremua da Artikutza. Ibai ekosistemen aberastasuna eta baso naturalen zabalera dira gune babestu hontako adierazlerik hoberenak.
Azalera osoaren 80% basoa da, eta pagoa da hemengo espezie nagusia. Normalean, leku garaietan topatzen dugu pagoa, baina hemengo hezetasuna eta baldintzen ondorioz 300 metrotan ere ikusiko dugu. Gaurko saioan, Bera eta Etxalarko herriak ezagutuko ditugu. Bera eta Etxalar, Bidasoa ibarran kokatuak daude, eta Igantzi Arantza lesakakin batera Bortziriak osatzen dute. Nere gibelean daukagu San Miguel zubia, zubi hau alde batetik lesaka eta Bera lotzen ditu, eta bezaldetik baita famatua da hemen 1813an bataia famatu bat egon zelakotz. Wellington almirante inglesa famatuak eta Napoleonen tropain kontra. Bezaldetik baita Gerrameka hemendik pasatzen da. Berako herriak 4.000 biztanle ditu, gutxi gora bera, eta historikoki beti industriarekin, batez ere burdinarekin lotuta egon da, lesaka bezala. Hemen dugu Berako plaza, baita hemen kaskoan dago San Esteban eliza, eta hementxe nere gibelean baita udaletxea. 18. mendeko eraikin bat da, 80. hamarkadan ikusten ditugun markoak jarri zizkioten, eta hemen plazan, herriko bestetan, bordon dantza dantzatzen da.
Altzateko auzoan gaude, eta Altzateko auzoan Itzea etxea aurkitzen dugu. Itzea etxea, hemen gibelean daukadan hemen etxea, etxe hau Barojatarren etxea zen. Pio Barojak pasatzen zituen hemen udak, eta baita Julio Caro Barojak, historialaria, etnografoa, hemen pasatu zituen berazken urteak. Bueno, pues ya está. Bera pasatu dugu, Santa Barbarara etorri gara, maldatxo hau nahiko gogorra, eta bueno, pues hemen ikusten duzuenez, hor dugu gure Bizkarrin Larun mendia, Aurre Pirinioetako lehendabiziko mendia, 905 metro ditu mendi bat, bertzealdin iparraldera ja dugu ja kostalde guzia, hemen Bizkarrin ere bai gure bera herria, eta ja gutxi gehiago, hemen ja gelditzen zaigu ja pixkot malda betira sartu, eta ja azkeneko ja zelaia Lizaietako bentaldera, gutxi gora bera geldituko litzaiguke 3-4 kilometro horrela, hasi que ja denborik galdu gabe hartuko dugu eta baguzi betira. Baso animali ugari daude Artikutzan. Ugaztun handiak ikustea zaila bada ere, lurrera begiratuz gero, orkatz naiz basurden aztarnak ikusteko aukera izango duzue. Tamainaz askoz ere txikiagoak izan arren, hemen biziren intsektuak oso garrantzitsuak izango dira, basoaren heldutasunaren adierazle direlako. Hauek hildako egurra behar dute bizirauteko, eta basoko pago lepatu eta zarretan egongo dira.
Kaixo, gaur Iñaki Urangarekin elkartu gara, Artikutzako arduraduna, eta berari galderatxo batzuk egingo dizkiogu. Hasteko, kaixo, eta mila esker gurekin elkartzeagatik. Kaixo. Nafarroan gaude, Goitzueta lurren lurrak dira hauek, baina jabetza Donostiako udalak du. Bai. Zergatik gertatzen da? Bueno, 19. mendearen bukaera aldera Donosti asko handitzen ari zen, da gainera garaia haietan Espainiako erregea jute ziren udara pasatzea Donostira, eta Donostiko biztanleria asko handitzen zen udaran, ez? Eta ura eskasa zen, ze beste toki batzutatik hartzen zen, eskasa, eta gainera, momentu batzutan ere, kalidade aldetik ere, arazoak ematen zituen da. Orduan, pixkat egoera hori aztertzen, Artikutzara iritsi ziren. Urumeatik gora hasi ziren, Urumeatik gora, Ainarbetik gora, eta azkenean Artikutzara iritsi ziren. Orduan Artikutza jabe pribatuetan zegoen, markes baten eskuetan zegoen, eta, negozioetan hasi ziren, negoziaketetan hasi ziren, da azkenean erosteko aukera sortu zen, eta hori egin zuen udalak, 1919 urtean Artikutzako eremu osoa erosi zuen, bertako urak eta aprobetxatzeko, Donostiko biztanleak edo ur hori eran zezaten. Orduan, kalitate honeko ura lortzea zen helburuetako bat, suposatzen dut. Neurririk hartu zuten horretarako? Bai, kopurua eta kalidadea behar zuten. Alde batetik Donostia handitzen ari zen asko, eta litro asko behar ziren, eta gero bestetik ere kalidadeko ura behar zen, ze garaiaetan ura etzan tratatzen, eta bi arrazoi horiengatik etorri ziren Artikutzara. Ura garrantzitsua da inguru hontan, hezetasuna nabaria da gaur ere, baina hortaz gain badaukagu basoa azaleraren gehiengo hartzen du. Baina baso honek izan aldu garapenik edo aldaketarik udalak hartu zuen ez geroztik? Bai, kontuan izan behar da, mende askotan zehar, Artikutza Orreagaren eskutan egon zen, garai haietan burdinola asko zeuden, meategiak, ikazkinak ere ikatza egiteko burdinolak edo burdinolek erabiltzeko, eta orduan basoa asko guztiatzen zen, bertako egurrak ikatza egiteko, etxeetarako edo beste eraikuntza batzutarako, inkluso Pasaian egite ziren barkuak eta haiek egurra behar zuten, eta orduan basoa egia zen oso guztia duta zegoen. Donostiako udalak erosi zuenean, 1919 urtean, erabat ezberdina zen basoa. Oso arbol gutxi zeuden, eta orduan udaletxearen helburua justo kontrakoa zen. Urak aprobetxatu nahi zituen, da uraren kalidade hori edo bermatzeko nahi zuen basoa nahi zuen, pixkat ur guzti hori filtratzeko eta ur emaria edo handitzeko, ez? Eta orduan egin zituen, repoblazio asko egin zituen, eta hortaz aparte egin zuen perimetro guztia itxi, basoaren regenerazio naturala ere lortzeko. Horri esker azkenean gaur egun topatzen ditugu habitat eta ekologia aldetik oso garrantzitsuak diren guneak suposatzen dut. Ze pentsa ordundik 100 urte pasa direla, eta 100 urte horietan kasi ez da interbentziorik egin basoetan, eta 100 urte hauetan basoa heldu egin da, eta horrek eragin du, zuk esaten duzun bezala, animali eta landare espezie garrantzitsuak egote. Hemen dugu Irantzu Pastor, Uraren Bailarak elkarteko turismo teknikaria,
Eta, uraren bailarak ze nolako proiektuak eta garatzen ditu, horien artean badakigu bide berdea, baina gero baita ere proiektu ezberdinak garatzen ditu, ezta? Bai, uraren bailarak sortu zen, pixko bat, zonaldeko Baztanbidasoako 18 udalek egin zuten hitzarmen bat da, zonaldean Baztanbidasoako herrien turismo garapena edo sustatzeko, ez? Alde batetik promozio aldetik, alde horretatik joaten gara turismo azoketara edo egiten dugu promozio zonaldean edo horrelako herrien promozioa, sare sozialak eta bar, eta gero ere sortzen da bide berdearen mantenimentua eramateko eta promozioa, proiektu berriak ere garatzeko, eta nolabait Baztanbidasoaren irudi elkartu bat edo unifikatu bat ere emateko, ez? Kanpora begira, azkenin eskualde bera gara, eta, uraren bailarak bertan izenak erraten du, ez? Urak elkartzen gaitu, zonalde guzia, eta, simbolo politu da ere bai, ez? Berez, oraintxe bertan, bide berdean gaude, ezta? Bai. Hemendik pasatzen zen, mende hasieran pasatzen zen trena, Bidasoako trena, txikito trena eta bar, eta gaur egun ja bide berdea pasatzen da, txirrindulariek eta hemendik ere ibiltzen dira, eta, badakizue nola baitere hau, oraindik ere dago akitu gabe, ezta? Oraindik ere dago bukatzeko dago, eta gainean aski ere lotu nahi dute baita beste bide berdeekin, Eurobelokin, Ederbidea eta bar. Bai, erran bezala, Bidasoa ibaiak nolabait lotzen du eskualde guzia, eta aldi berin beti izan da leku garrantzitsu estrategikoa dena elkartzeko, ez? Horregatik hemendik pasatzen zen tren hori, hemendikan Irundik Lizondoraino aietzen zen trena, eta gaur egun badena Donezteberaino behintzat markatua eta seinalizatua bide berdea. Eurobelo bataren parte da, hori Europako sare handi bada, ez? Eta horrez gain ere bai Ederbidearen zati da. Horrek erran nahi du, Ederbidea proiektuak duen helburua da Iruña, Baiona eta Donostiko hiriak elkartzea bizikleta signalizateko, eta hau horren zati da ere bai, hemendik sartu eta Iruña aldera joateko. Hau da, Doneztebetik eginen da bide bat, haietuko dena, esaldia singurutik, jetxiko dena Iruña aldera eta dena bizikletaz egin ahalko da. Gaina holako proiektuak bat egiten dute baita ere guk hemen, gehienok nahi dugun turismo ereduarekin, ezta? Holako turismo berdea, batez ere landa eremuarekin lotura daukana, ezta? Hori da bai, azken finin bultzatzen du, ez bakarrik bisitarientzat, ez? Bertako herritarrentzat ere ikusten dugu, ez? Atzetik ikusten ditugun pertsona gehienak bertakoa dire, ez? Garrantzitsua da bide hau, azkenean jende hau nitzek ibiltzen dulako paseoan ibiltzeko, bizikletan ibiltzeko, eta horrez gainere ekartzen dulako turismo mota bat, zuk erran duzun bezala, ez? Jasangarria, natura errespetatzen duena, familia gehienetan, lasaia, eta hori da pixko bat helburua, ez? Nolabaiteko horrelako turismo bat errespetatuko duna bertako biztanlea, biztanleekin badun harremana hurbilekoa izanen dela, lasaia eta pixkot hori da helburua, eta uste dut horrelako bideak ere erakartzen dutela horrelako publiko bat, ez? Eta Ederbidearekin ere bai, Europa mailan eta ohitura dexente dagoela bizikletan ibiltzeko ere, ja nabaritzen hasi da Europa iparraldeko jendia eta familia, jubilatuak ere bizikletaz etortzen direla, ez? Pixkanaka, proiektu hau aintzinet egiten duen, gero eta jende gehiago erakarri, baita bertakoak ere erabili. Mila esker, Irantzu? Bai, mila esker zuei.
Bueno, gelditu naiz bide erdilin, zeren konturatu naiz, haizia aldatu dela etapa hasi berri naizenetikan, eta laino batzuk sartu dire, laino beltz batzuk sartu dire, eta bueno, probesten dut, irakutsiko dizuet, nik uste dut motxilan betide bai komenigarria izango litzateke, xira bat edo goretez motadako xira potente bat eramatea motxilan, edaria eta janariaz aparte. Bueno, eta honek berezitasuna duna da, honek urillaz aparte, badula tela bat nahiko berezia, urillaz aparte, haizian dendako ere bai nahiko gogorra da, orduan haizian gatikan ere unitz babestuko dizue, eta urian gatikan ere bai, ez? Orduan, hau nik uste dut beti, naiz eta eguraldi ona iragarria izan edola, beti motxilan eduki beharko duzue, ez bakarrik urian gatikan, haizian gatikan ere bai, ez? Eta probestuz ja, urilla tanta batzuk ikusi dutenez, eta nabaritu dutenez, motxilan, kubre motxila edo, ez? Barreneko arropa eta ez bustitzeko, hau ere bai, ematen du tontakeri bat dela, baina honek ere bai, edozein busti aldita gero, barreneko arropa ez bustitzeko, ongi etorriko da. Eta ja horrela, gero arropa aldatzeko eta dena dugu idorra, eta segitzen aldugu lasai herrian, inolako arazorik gabe etapa egiten. Bueno, ja berako Santa Barbarako zonaldea ja atzean utzi dugu, eta bueno, ja bizpahiru kilometro da gerogo aietu gara Lizaietako bentatara, gure gaurko etapako bukaera emango diogu. Zonalde honetan aipatzekoa da hemen muga egiten dula Sara eta Etxalar herriak, puntu honetan justo. Eta bueno, aipatzeko bertze gauza bat, hegaztien migrazioak begitzeko eta aztertzeko leku nahiko ona da. Eta bueno, ja ikusten duzuenez azkenian eguraldia ez egonkor zegoenez, momentu batean erabaki dut txaketa eta motxila tapatzeko aukera ona izango litzatekeela eurila egiten bazun, eta ikusten duzuenez azkenian ez du hola egin, baina bueno, ikusteko aukera on bat dela edo beharrezko gauza bat dela motxilan materiala edo arropa eramatea edozein ez beharrez gertatzeko edo olakoak ekiditeko, ez? Eta nire aldetikan gaurko etapa bukatutzat emango dugu, orain ja deskansatzera joango gara ja biharko etapa berriari aurre egiteko eta indar berrituz bertzain bertzeko kilometro pila egiteko ilusioz. Oso ongi. Eta hemen aldiz, atzekaldean herritxo bat ikusten dugu. Inor bizi alda hemen? Bai, bueno, oraindik hemen 6-7 pertsona bizi dira, eta gero horietatik aparte, hemen lan egiten dugunak, egunero jundatortzen gerana, baina hemen ere kasi egun osoa hemen pasatzen dugu. Hortaz aparte gero ere aterpetxe bat dago, eta astebukaera guztietan talderen bat etortzen da astebukaera pasatzea, eta oraindik badago mugimendua.
Orduan inguruneaz gozatzeko aukera badago eta ikusi dugunagatik, aipatu diguzunagatik aurretik, ekintzak ere antolatzen dira hemen Artikutzen ingurunea giroari buruz hitz egiteko edo, ez? Bai, guk ingurunea gestionatzeaz aparte, beste lan badaukagu, beste lan hildo bat edo, dala pixkat natur hezkuntza, ez? Garrantzitsua konsideratzen dugulako natur hezkuntzaren bitartez jendea pixkat kontzientziatu eta gazteak pixkat erakutsi ere, gero eta kaletaragoak dira gazteak eta pixkat erakutsi, ez? Eta egia zen batzutan harritu egiten dira, batzuk ez dira inoiz menditik ibili eta. Eta, daukagu natur hezkuntza programa bat, hiru zati dituenak, ez? Alde batetik bisita gidatuak, antolatzen ditugunak igandetan eta jaiegunetan, eta, bisita gidatu horietan, guk proposatzen dugu ibilbide bat, eta ibilbide horretan zehar, azalpenak eta ematen dira, naturari buruz, edo kasu batzutan ere, gai zehatz bati buruz, ez? Gero ere daukagu naturreskola zuzenduta dago ikastetxeei. Orduan, programa ezberdina dauzkagu, adinaren arabera, eta kursoan zehar, talde asko etortze zaizkigu. Hauekin pixkat, baita ere ibilbide menditiko basotik egiten den ibilbide batetik zehar, baita ere ikastetxetan ikasten ari diren programari buruzko azalpenak eta adibide praktikoak jartzen ditugu. Oso ongi. Eta ona iristeko nola egin dezakegu? Badakigu oinez hurbildu zaitezkela, baina kotxearekin etorriz gero, baimenik behar da? Bai, onera sartzeko, kotxe sartzeko baimena behar da, baina gaur egun baimen hori lortzea oso horrexea da. Telefonoz Donostiko udaletxeara deitu, eta baimen askatu eta emailez bueltan bidali dezakete, edo bestela ara zuzenean joan da, momentuko tramite badala, ez dira egunak itxoen behar gero baimenak lortzeko. Ados. Eta bestela zuk esaten dezun bezala, sarrera oinez edo bizikletaz libre da edo zein. Eta orain berriro pixka bat aldatuz, ikusi dugu naturaren aldetik garrantzi edo ondare oso berezia daukagula hemen. Aipatu dugu ere historian zehar hemen egon direla biztanleria eta sustatu izan dela hemengo guztiak eta noiz arte, zenbateko denboran egin dezakegu atzera hemen biztanleak zeudela ikusteko? Hemen dauden arrasto zaharrenak dira kromletxak edo mairubaratzak. Mairubaratzak dira aintzina arokoa, Kristo aurreko 5.000 edo urtekoak. Aspaldi. Hemen bizi ziren artzain nomadak edo utzitako arrastoak. Esan ez da egite oso ondo zertzien, ez da egite hor bertan jendea lurperatze zen, baina horiek dira hemen aurkitu daitezkeen arrastorik zaharrenak. Gero historiako arrastoak asko daude, hasi horreagak hau eukizuen garaitik, azalera guztian zehar mugarri ezberdina daude, horreagako bakuloa grabatuta daukatenak, eta horiek ziren horreagako kolegiatak egitezuna zen, Artikutzen zehar, sarobeak edo zelak sortze zituen zirela partzela txiki batzu, eta horiek hartzainei edo ikaskinei edo alkilatu edo errentan uzten zizkien. Eta pixkat horiek mugatzeko jartzen zuten mugarri batzuk edo, eta horiek ikus daitezke Artikutzen zehar toki askotan. Gero ere garai haietatik burdinolak ere bazian, haien arrastoak ere geratzen dira, meategietako zuloak, 19. mendean ere hasieran tren bat eraiki zen, Artikutzako Elama ingurutik edo Pasaiaraino meategietatik ateatzen zutena eramate zuen, eta gero azkenekoak izango dira 19. mendearen bukaeran Donostiko udalak eraiki zuen tuberia sare izugarri hori, azkenean esatezu iturburu guztietatik ura hartze zen, da oraindik sare guztio ikusi daitezke, eta azkenekoa 1950 markadan eraiki zen presa.
Ondare natural ukaezinaz gain, bistakoa da Artikutzak altxor kulturala ere gordetzen duela. Leku honi buruzko lehen aipamenak 13. mendekoak izan arren, aro megalitikoko biztanleen aztarnak ere badira. Gu bagoaz trikuharri eta errespila hoien bila. Hurrengora arte. Etxalar, Bidasoa ibarran kokatutako herria da, Bortziretako herri bat da, eta 800 biztanle gutxi gorabehera ditu. Hemen ikusten ditugun etxeak, etxe ederrak, hemen ikusten ditugu Nafarmendiko etxearen eredua, hau da, baserrian eredua, eta berez Etxalarko herriguneak auzo ezberdinetan banatuta dago. Alde batetik, Inarrieta, baita Jauregieta, Andutzeta, Ansolokueta, eta gero hemen bertako mendiko inguruetan hainbat eta hainbat baserri aurkitzen ditugu. Hemen dugu Etxalarko Andramari Eliza, eta hemen sarreran daukagun lorategi hontan hainbat hilarri ikusten ditugu. Hilarri hauek gehienak 18–19 mendekoak dira, eta 80. hamarkadan hemen Elizan obra bat egiten ari zirenean, lurperatutako aurkitu zituzten, eta Peio Apezetxea Apezak erabaki zuen ateratzea eta hemengo lorategi hontan horrela jartzea. Asmentan, hilerria berez Eliz barruan zegoen. 18. mendean, kontutan izan eta hemen zonaldean egon zen populazioaren gorakadarekin hartu etorri zen, baita tomateak eta garai hortan orduan Eliz barruan ez ziren hiltzen ziren guztiak sartzen, eta erabaki zuten hilerria kanporat ateratzen, eta horrelako hilarriak sortu zituzten. Hilarrietan berez ikusten ditugun simbolo batzuk aspaldikoak dira. Hemen aurkitzen genituen Erdi Aroan eta baita erromatarren garaian ere. Eta hemen dugu Etxalarko gaztelu jauregia, berez Erdi Aroko gaztelu bazen, gero 18. mendean moldatua izan zena, hemen dago Tximista erreka ertzean, eta hementxe akitzen dugu gaurko saioa. Bertze bat arte.
Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.